futuro. Haz tu vida libre, va. Vale, Manu Tamaya, ve con M, ¿eh? Me gampa. Ahí es. Bueno, un pasai tarragea, baina kuadrilla hemen dukagu eta hemen dikana etorri. Ena etorri gea. Ba, berdina bakarri gino naizela eta pasaitik gatoz eta ba aldarrikatzea. Zigor eta festa honetara ba parte hartzea. Eskainiko diogu irutxuloko hitzako lagunei zena hola erotiko festibo batzu. Honek asko laguntzen du gero bideoan, eh? Honek gero bideoan asko laguntzen du, ez dakiz zela zaharri joki soso ez dakiz zer da, da. Hartzezu agola erdian, pa! Gaten zela gendakin. Nolako bideietan da, errekaldeko autobusarekin? Ba, dana, ondo. Osa, jendea puntual iritsi da, zea, kurrosetik amarra autobusa abiatzen ginen, eta nahiko ordenatua funda dena. Pero, zea, ohar batzuk bota ditugu, ordutegiari dagokionez, eta bar, eta dena ondo. Eta egia esan pozik, tokatu zegoen tokia oso ondo dago. Oso ondo, dana, niretzako festa bat. Home, aldarrikapena ere, baina berez mezua da hori, ba, dagozkigu eskubideak ez, izan ditugu, baina netzako festa, momentu enten da gozatzeko eguna, ondo pasatzeko eguna. Markilin! Venga! Naiz Oiana, Zorronsoro, eta hemen dago Amona, dala belaunaldiko, bueno, goiko belaunaldikoa, eta gero falta da Amona nere aita litzakena, gure aita litzakena, Mike, eta gero gaude ni, eta lehen guzu guztik, eta gero txikinak haue, Ilargi eta Elaia. Laugarren belaunaldikoa, hau. Elkartu beha hemen, ba, familiko lau belaunaldikoa. Baina Jose Mari Zendoia naiz, eta hemen gaudenak, batzuk Egiatik gatoz, beste batzuk Sabadelletik, beste batzuk Lerindik, beste bat Valentziatik, beraz, geha, leku askotako kuadrilla. Gehien aitzeiten dugu, edo euskeraz, edo katalanez, espainolez pixka batean, hori da. Aixo, ni miren naiz, Jabarkoa, Arakilgoa, eta hemen gaude Gorosiko kilometro antolatzen, Arakilik pasatzen da, eta lanogeita hamabost barrena. Orduan izango baitu indarra eta kemena. Orduan izango baitu ugari bere frutua. Eta zuek, nondik etortzea dez, zuek? Donostiarrak. Donostiarrak. Bueno, Hernanitik eta Donostiatik. Hernanitik eta Donostiatik. Donosetik. Bai. Eta hoen gantzatu da lagunekin. Bai. Euska, euska bizkata atzera hoa. Kaixo. Añorratik etorri geha, ba, irureun bat pertsona. Onera larogeita masegarren kilometrora. Eta kuadrillan, lagunak, zarrak, gaztiak, umiak, denak etorri geha. Bueno, azimarratu,
ondo ditu duen ezaugarriak, ez? Batetik ekimen herrikoia dela, eta bestetik ba, jaigiroan egiten dela, eta garbi dago Donostiaren erantzuna ezin hobi izan dela. Hemen gaude ondo pasatzen eta herri bat garela aldarrikatzen, eta herri bat garenez erabakitzeko eskubidea daukagula aldarrikatzen. Tengo da, o sea. Polita izan da, eta jende asko bildu gehan, ez da, bueno, ba, xeran pixkat, deskoordinazio pixkat ondan. Baina oso ondo, azkar pasa da, porque bota dituz etxe feruak, eta za, kontuatu gabe, nahiko azkar izan da dena. Ba, azkenean ere, igualdiak lagundu dut, eta, bueno, hemen lagun artean gainez, oso ondo pasatzea, zite. Bueno, etorre gara jeteko autobusian, ba, jende falta zelako pixkat, eta, baina, bueno, de, hemen denetatik gabe. Donostiarrak, antigukoak, uliakoak, denetatik pixkat.
reportero lanak? Bueno, edo nekauta. Bera txirri nuen ditut duna, eta ni ondo, ondo. Hori da, ikusen ez dute, eh? ETB-ek eta hauek egin dute krizon despliegea, ez egin zenbat helikoptero. Hor dator gure helikopteroa. Atzean, Erabaki dugu gure eskuzte golako ba, bizikletan detortzia, eta ez helikopteroan. Nik ez egin zeratik jartzen zuen mikrodesik, ez da. Kamara horrekin ari. Bueno, ikusen ez dute, komunikabide herritarrak, baliabide gutxi gogo asko, guk ez dugu helikopterik ez ezer. Itzakoak ez dute ez da bizikletaik, eh? Hombre, hori da. Guke jatzen geha, baina... Bizioz, bizikleta torri. Badia okerro bizien beste batzuk. Bueno, musu bat itzakoen. Apaitza. Apaitza.